Poliziak zidan ezan, me hori deitzen da seksu jazarpena. Eta horrean, berriz hasten zira filma begiratzen beste gisa batez. Eta irutik, ni beti mintzatu naiz, garaia haietan mezu bat utzi zidan, dei galdua initz eta mezu bat ere, eta mezu hori ene lagun guziak entzun zuten, benan zen anekdota alucinante bezala, ala, gizon hori garaian biziki poderetsua zen, berrisaila orkesten zuen oraindik, beraz zen, batzu, eta ni ere oartzen zen, bada problema bat, baina mitu oraindik etzen gertatu eta anekdota harri-garri bezala. Hortan gelditzen zen, ez zitatzen bat ere burutik pasasalak eta bat jartzen alunkeenik. Nik ez nituen ere pixkat nora bezala, ez nuen itzik emaiten hortan biziki zaila zen, sentitzen nuen zerbait zela normala, baina ez nuen itzik hori sailkatzeko. Ohar batzuk, SMS batzuk, mail batzuk. Lehenak salaketa jarri zuelarik, beraz duela urtea, hor segidan aldiz ganut behar dut sustengatu, behar dut deitu polizia edo nidakidala zer. Nire lekukotasuna emateko, harri tiki bat gehiago ulertarazteko gizon horren mekanismoa zein den. Eta aldiz ni beldurti sentitzen nintzen, eta alako presiopea sentitzen nuen, eta nik nuen ardura guzia eta salatzen nituen, ezakit, amabi presuna eta beraz ari nintzen, hortan abiatzen ba naiz, zer pasatuko da nirentzat eta nire lankideak dira egun guziz ikusten ditut. Eta hor poliziak zidan ezan, me hori deitzen da seksu jazarpena. Eta hor duan, berriz hasten zira filma begiratzen beste gisa batez. Pentsatut ez nuela zinez neurtua zer nolako historia pasatuko zen gero eta zer nolako tsunamia izango zen ere biziaren zat. Kirol erredakzioetan emazteak gira eguneko 9 eta 12 artean, beraz ez gira initz. Da unibertsu bat hori mutil kodigoekin, gizon kodigoekin eta gainera kirolan. Kirolan bada alako zerbait, ezakit, kirola mutil gauza da. Eta pentsatzen dut, bi azal horiek bat bestearen gainetik, sortzen dola olako impunitate bat, horra, olako zelula bat, nun haiek egin dituzte erreglak, haien kodigoak, eta hortan bizi dira, eta neska bat sartzen delarik, eta pixkat ekartzen duelarik puntu desberdin bat, ego ikuspegi desberdin bat, beti kakarazteko edo beti, zinez, beti bazter zuatira neska gisa, eta ez dira presten eustez aldatzeko. Eta mekanismo hori nun, erasotzailea entzuten den, gaixoa, zer bilakatzen da, kanzel kultur hori delakoan, zela bat ere egia, eta gu bilakatzen gira, beraz, oben duen, guk ez baginun kakasartu, ebe segituko zuen, bere bizia, normalde mezela, benen gure artean, bortxatuen artean, beren bizia sintxikatua dutenak, galdu dutenak lana, trauma ikaragarria da, 87 urte berantago ere. Radio France, ene oiko enpresan, bada olako mezkla bat pertsonal maila eta profesional mailaren artean. Ni hartu naiz, anintzelarik, ene buruzagi guziak mail osoetan denak gizonak zirela. Beraz, bat salatzen baduzu, askotan bestearen laguna da, edo besteak egin ditu ber gauzak. Beraz, haien babesa ekartzen dute, zuk salatu duzunari. PPD-aren kasuan, ene galdera da, berrisail nagusia aurkezten zuelarik, beraz milioika ikusle zituen, ez zinunkia zen, eta podere gehiegi ordezkatzen zuen diru gehiegi. Eta gauero bazen neska desberdin bat bere berrisaila ikusten hor kameraren gibelean, objektu argiki, eta gauero neska berri bat. Inork ez du galdezkatu hori, eta beste gehiegikeri hainitz urteetan.
behin erabaki dutala Florence Bernuela sustengatu honen legukotasunarekin. Eta adibidez salak eta jarri dularik nire kontra astapenean dudatu dut ea nire izena agerrazi edo ez prentxan. Hor ere beldurra beti hor baita, baina hor izan behar nuen. Zuri hor da, entzun behar da, baina egiturak ere behar dira eta ideatizazioa ez da helburu bat da gehiago bide bat hori tokatu zaigu ze parean duguna araberoko baita ere. Zaila izan da mediatizazioa, kalkulatzen duzu beti zer janen duzun, zenta zure bertsoa ez da eta zure historia ez da aldatu behar, egunak, ordutegia, dena ari zira beti kalkulatzen eta pentsatuz ez zila trompatu behar, zenta bestenaz berehala gezurtia bilakatzen zira. Justu nahi nuke gehitu, zenta hor pixkat negatibo izan naiz, baina ere sustengoa ikaragarria jaso dugula ari gira bide honetik, eta bada jendea bide hon hortan, segur.